Dan dakizue gaurko ekitaldi hau, Lekeitio 700 ekitaldi guzti horren artean sartzen dela. Eta, interesa aparteko interesa genduan izaketa atxekin nagusiza ekitaldi guzti honek egiteko, Lekeitioko hiri legia dela, horren ganean aditu batek argiapur bat, adituren baten gandik argiapur bat hartzeko. Zein hobeto, Andres Urrutia baino, Lekitxarra, erdi Lekitxarra, Lekitxar erdi, ez dakit zer desan. Eta abar. Eta abar. Eta, berari izan geuntzonian, ia eingo ete ban hitzaldi hau, posarren, eta inungo eragozpeniparik hartu euskun erronkia, eta gaur horren ganean eingo dago erba. Andres Urrutian ordan esaten hastia, gehienok ezagutzen duzun, ez danok ez esatiarren, alperriko lana bada, baina alan dabe esangot, euskaltzain burua dela, notario dela, legegizona dela, irakaslia dela unibertsitatean, eta honen ganean lehen esan dudan lez, inok berbain baleike, berak egin leikela. Ez bakarrik hori guzti hori dakizelako, ez badaze, Lekitxo asko estimatzen dabelako eta Lekitxon barri ondo dakizelako, ez gaur egungo Lekitxo bakarrik, ez badaze, aspaldiko kontua asko gustatzeko zenez, danak ezagutzen ditulako. Ez talez niri kontua, berbeitzi hemen, ez badaze, Andresi emotia berbia, bera imongo dutzat, amaitzen da benian, inok galderarik edo baleuko, izango dago mikrofonu hau hor ziarri biltzia, eta Andresek argitxuko deuzkuz, aurretik, birbada ulertu ez deutzak usanak, zetanak argitu deitxiko itxu. Baina, Andres, ekin zen. Eskerrik asko. Egunon guztioi. Bai, txalotu jogana, ze biharrezko itxen dago. Eskerrik asko zure aurkezpena etxik, eta berak esan dagoen moduan, batzutan, lehenengo eta behin eskerrak, 700 urte Lekeitxo izan, antolatu duzuen guztioi, parte hartzen zabizien guztioi, benetan gauza erakargarria eta nik esango nuke jakingarria eta ohargarria egiten zabizielako, eta hori ere kanpora begira geroetan nabarmena odalako. Beraz, Joan Bitez nire zorionak, nire eskerrak, gonbitea luzatzearen zuen artean egotea, eta zorionak olakoxe programa bat antolatzearen, eta programa horretan Lekeitxoko kontu asko, lehengoak, oraingoak, eta pentsatzen dute etorkizunikoak ere argira ataratzearen. Nik gaur Lekeitxoko legeari buruz, Goioganak ala esan du, eta nik ere gauza bera, hortik hasiko naz, legeari buruz berbaitzeko asmoa hartu nebanean zuen gonbiteari esker. Lehenengo izan zen, ze kontan einke nik gaur egunean orain dela 700 urte egin zen lege testu juridiko bati buruz. Bai, jakina, konta einke Lekeitxon orain dela 700 urte, hori izan zela, konta einke egon zela Bizkaiko Jaurerriko andere nagusiak forua emonutzana, baina gero hor barruan zer dago, zer etorren, ze esan nahi ban orduko horretan foru hori emotea, eta foru hitza erabiltzen dut, eta oraintxe argituko dut. Hori bai, baina bigarren aldera zan, eta gero historian zehar, zer gertatu da horreaz? Historia luzea dauka Lekeitxok, beraz nik gaur 5 minututan ezin dut hori laburtu. Halanda guztiz be, printza batzuk, botako itxuaz, botako ditut, batez be, botako dudaz, batez be, pizkat zuek ikusteko hone biharrok, ez direla alperreko biharrak. Hau da, noiz bait hori egin baldin bazan, helburua isabala horrek, eta gero, bigarrena, gaur egunean, ondino, horren astarna batzuk, geure tartean bizi direnak. 700 urte gerotxu hau.
Hasi baino lehenago edo nola argibide bat emotearren tituluari buruz, hor jarri dudan tituluari buruz, azalpentsu bat emon behar dautzuet. Lekeitioren, eta zergaitik ez lekeitioko. Nik uste lekeitioren horrekin, euskararen gramatika gora berak alde batera itxita, nahi neban esan, zer nolako ezaugarriak, zer nolako berezitasunak izan zituen lege edo testu juridiko horrek lekeitioari buruz. Bigarrena, sorlegea, badakit, baten batek, hortxe, zuetariko baten batek esan lehikela, asmakizunetan gabiz, beti esan dugu hirigutuna, beti izan dugu forua. Hirigutuna argi dago, eta hirigutuna erabiliko dut batera sorlege horrekin, sorlege azken baten, ez da besterik esateko, legearen bidez sortu zela lekeitxu. Baina lekeitxu izan, basan, lehendipe. Eta hori argi agertzen da, testuan bertan. Hori gero ikusiko dugu. Eta gero, bigarrena, sorlegea baldin bada, zer nolako sorlegea? Zuetariko askok eta askok entzun duzue, Bizkaiko foruak, Gipuzkoako foruak, Arabako foruak, noiz bait, azkeneko karlista izan zanetik galdu zirenak, kendu egin eskuesenak eta abar. Honek, lekeitxoko fueroa, eta holan beriztukot, berizketa artifiziala badara, forua eta fueroa ez dira berdinak. Azken baten, fueroak ziren hirietan, urietan, lehenengo arotarren leinuzko buruek, hau da, Bizkaiko jaurerriaren nagusiak zirenak, gizonezkoak ziren enreskoak, emon egin zituzenak, eta bestea dira foruak, hau da, Bizkaia osoa, Gipuzko osoa, Araba osoa, eta Nafarroan beste horren beste, euren buru gobernatzeko lurralde osoa, emon edo pixka bat sortu ebenak. Beraz, izenarena argitxuta, eta esan da, fueroaz hitzein berba ingo dudala, eta foruaz, baina foruaz berba hitzen dudanean izango da Bizkaiko foruari buruz gehien bat. Bigarren partea da, herritik hirira. Eta hau da, hasteko azpimarratu nahiko neukena. Herritik hirira. Batzuetan, pentsatu, berba, eta esaten da, azken baten, lekeitioa orduantxe sortu zela. Ez. Lekeitioa sortuta eguan. Lekeitio izan, basan. Nortasun juridiko bat emongakon. Ordutik aurrera, lekeitxok bere nortasuna eukan, izaban, eta gero nortasun horren bitartez, lekeitxo esan herri isolatu bat, herritik urira, hirira, hiria da estatus juridikoa lekeitxok hartzen dauera. Lekeitxo, Gernika, Bermeo, Markina, Ondarroa, eta beste horren beste. Gaur egunean, ondino, gure artean, indarrean dagoena, hainbat arlotan, batez bere, zuzenbide pribatuan, hori ikusiko dugu. Beraz, lekeitxo, eta titulua horretara jarrita, herritik hirira. Lekeitxarrak herritarrak, eta mungian egongo bakina norbaitek esango lukeen moduan, uriosoak. Hori argi ikusten da. Eta zeren bidez egin zan hori? Egin zan sorlege edo hirigutunaren bidez. Bide batez, esan daigun, gaur zuen eskuetan egon behartzena, baina uste dut laster egongo dela, Maite Garamendik eta antolatzaileek bultzatuta, halako zer hori, argitalpen ederra, nun izango duzuen, bertan izango duzuela, bai testue, gaztelaniazkoa,
bai euskerazko bertsioa, eta gero gaztelaniazko berba batzuk hor agertzen direnak arrarotsuak eta, orduan erdiarokoak pixka bat azalduta eta esplikatuta, baitxe Lekeitioko hasierako mapoa gero ikusiko duguna, eta horren inguruan informazio nik uste ohargarri bat eta jakingarri bat. Beraz, momentuz bentzet, hause daukagu besterik ezin da erakutsi, baina nik uste dut laster hori ere eskura izango duzuela. Hala dio, seguru nago zuetariko batzuk, Bilboa juten zarenien, Maria Dia de Aro kaletik pasatau zariel, ez da? Maria Dia de Aro, gure Maria Dia de Aro sekre esan zuen, nik, hau euskerazko bersioa da, gaztelaniaz esan zuen, idatzi zuen. Nik Mariak, Bizkaiko Andereak, Juan Infantearen argunak foru hau ematen diedala nire Lekeitioko hiribilduko bizilagunei. Beraz, bizilagunak baziren. Privilegio honetan idatzita dagoen bestean. Eta Lekeitioko kontzejuari on eta mesede egiteagaitik, Lekeitioko nire hiribildua hobeto populatua izan dadin. Beraz, nork emana, zertarako Lekeitioari, zertarako maila juridikoan, zertarako Lekeitioari nortasun juridiko ematea, eta hori, jarri behar dugu beste testu inguru batean. Inor, ez da gela pentsa, leku baketsu eta idiliko batean, bizi zireala gure asaba honek. Ez, euren artean borrokan eta gatazkan ibiltzen ziren. Eta, karo, hor planteaten zanazan, esaten zanazan, hemen, Batorre Anderea edo nagusia jaunak, eta, hala, Lekeitiok, Uria, foru berezia, eta Bizkaitik, Bizkaiko lurraldetik, aldenduta. Esan Uriak, hiriak sortzea oso gustokoa Bizkaiko jaurerriarentzat, Bizkaiko jaurerriaren batzar nagusientzat. Bizkaitarrak eskualde desberdinetan, Bizkaitarrak eskualde desberdinetan egon ziren banatuta historian zehar, baina gero Gernikarako bidea hartu eben. Alde batetik egon ziren Enkarterriak, bestetik Durango aldeak, eta bestetik egon zan bestelako Bizkaia. Gero foru propioak izan zituzten horrek. Baina gero danalek Gernikan bilduta, eta gero lehenengo foru izan zan, 1400, askoz gero txuago, 52. urtean. Eta foru horretan, argi ipini ben, foruz, usarioz, eta ohituraz ebela, mendi, usa ez da uso, usa beste gauza bada. Usa dira terreno nolabaiteko lur libre daudenak. Eta herri baso guztiak, Bizkaiko aitonen, semeenak eta alabenak eta herrienak diranez, jaunak ezin daikela uririk egin, ez da egiteko agindu bere, eta uri honi ezin daikeola mugarik ezarri aitonen seme eta alaben eta herrietako muga barruan izan ezik. Horregaitik, Gernikako batzarrean eta Bizkaitar guztiak onartuz izan ezik, Bizkaiko jaunak ezin daikela Bizkaian uririk egiteko agindu. Ikusten duzuenez, bakotxak bere esparrua gordetzen ban. Rebindikatu itxe ban. Kasu guztietan, kasu batzuetan bai, baina kasu guztietan, eta uste hor Lekeitxon ezala hori gertatu, bain zuzen ere beharrezkoa zan Bizkaiko jaun, Bizkaiko Andere horrentzat, Bizkaiko batzar nagusien baimena eta adostasuna hiri uri bat sortzeko. Hor agertzen da, lehenengo eta behin, Bizkaiko historian, ia 19. mendera arte, etenbako kontua. Alde batetik hiriak eta bestetik lur laua edo tierra llana. Eta zer da lur laua?
Erreza da, esatea. Lurlagoa da, hain zuzen ere, hiriak ez direnak, ze hirietan harresiak eta murallak eta izaten dira, Lekeitxon ere badira. Elizatetan ez. Gaur egunean, Elizate Amoroto, Elizate Mendexa, Elizate Ipistar, Elizate Izaburuaga, Elizate Allusti. Orduko horten, beraz, badago halako tentzio bat. Tentzio bat, horiek sortzeko, eta hor, agertzen da lehenengo eta behin, sortu da. Eta sortzeko, Maria Díaz de Haro horrek, Paredes de Navan hor, Kastila aldean, Lekeitxarrei emoten dutzen, fueroa, ze fuero da, nundik nora etorten dan. Gure kasuan, eta Bizkaiko nik izango nuke kostaldean, batez bere amengo mendebaldeko kostaldean, Bizkaiko andereak ez zuen kezka handirik hartu testugarri bat idazteko Lekeitxarrentzat. Egin ebana izan zen, lehendik idatzita egoana, emon. Eta zein zan hori emon ebana Logroñoko fueroa. Zergaitik. Logroño zegoelako tartean, 200 urte geroago, ataizo kontu, 1085 urtekoa da Logroñoko forua. Latinez gainera daukagun kopia bakarra. Eta hori, Lekeitxo emoten gakonean 1325 urtean, gaztelaniaz emoten gako, baina emoten dana da, edukiaren ikuspegitik, gauza iaia berbera. Egokituta, jakina. Egokituta, ze, karo, Logroñoko goraberak batzuk ziren, eta Lekeitioko goraberak esatetako epaitekin antolakuntzari buruz beste batzuk ziren. Amengo tribunal nagusia Bermeon zegoan. Ez Bilbon, Bermeon. Gero ikusiko duzu, ikusiko dugu guztion artean, ze hor agertzen da gure fueroan. Bueno, beraz, Logroñoko forua, hemen ikusten baduzu, ia, honeke, Logroño hementxe dago. Begira zer nolako, eta hemen dauz markatuta, Logroñoko fueroa zein lekutan jarri izan indarrean. Eta hementxe daukazue, Lekeitio, begira. Distantzia geografikoak bada, baina bestetik kontuan auki behar dugu, fuero hori emotie datorrela, baina zuzen beste barruan, Kastilako kortean, egoan movimientoen ikuspegitxik. Ze Nafarroa eta Kastila, Logroñoko forua sortzen da nien, eta Logroño sortzen da Kastilako erregeen ikuspegitik, Nafarroko erregeen ambizioak, hain zuzen ere, murrizteko, zan fronterako foru bat, eta orduan, Logroñoko biztanlei, emongako zanak izan ziren, askatasun handiak, eta eskubide handiak, eta batez bere gaur egunean eskertuko denuk, era zergak enketa handiak. Badator, eta Maria Díaz de Haro hori egiten da benean, 200 urte gerotsuago, zer emoten dotza, esan dugu, Logroñoko fueroa, testua gaztelaniaz dago, erdiaroko berba batzuk dauz, batez bere esaterako zigorrak eta erakunde juridiko batzuk eta bar, gero ikusiko dugu. Ez dugu sekula santan izan euskerazko testurik, baten bat agertuko balitz sekulako notizia izango litzateke. Gaur nik esango nuke 20. mendean lortu dugula Bizkaiko foru berriaren euskerazko testu bat, Puxana Abaderi esker, Bizkaieraz eginda dauena, eta nik ezagutzen dudan, gaia ezagutzen dudan neurrian, esango nuke hirietako fuero batzuk itzuliak izan direla gaurko hiztegiaren arabera eta abarrekoen arabera, eta hemen nik ezagutzen dudan bakarra da orain Lekeitxon
egindana, itzulpen osoa, baina nik uste egokitzapena dena eta hobeto dela, ze azken baten pedagogiaren ikuspegitik itzultzea orain dela 700 urteko testua oso gogorra da, eta batzutan ez da ulertzen, eta gero Ondarron Agustin Zubikaraik egin ebana. Gau, honet testuok oso arriskutsua dira eta pixka bat ezagutu behar da zeri buruz abizen. Ze, claro, hemen esaten da, que no se saquen peños de las casas, claro, ez da arrisak atatia. Da, hipotekak eitea. Osa, ezin lehikela etxea hipotekatu, eta beste, eta. Osa, gauza batzuk kontuz ibili behar dira. Fuero horretan, edo hiri gutun horretan, edo sorlege horretan, badago puntu bat oso interesgarria, nik ezagutzen ez nebana, eta lehenengoz ikusi izan dudana, eta eskertu egin behar da. Ekipoari eskertu inbiako, mintzet arriskoa hartu dagoelako, batez bere Maite Amendabil, Maite Garabendi, eta zer da, esatea, hor pixka bat ez dut uste ondo ikusten dugunik, baina bai ikusten dela, hor, muga, Maria Díaz de Arok emoban lurrena. Historia gero beste leku batzuetatik eruan gaitu, baina bintzet hori da agertzen dena, lehenengo eta behin mugarriak. Eta mugarriak oso garrantzitsua ziren Erdi Aroan eta gerokoan batez ere, iaia 19. mendera arte, apeoak egin behar izaten ziren, eta urtero dolantzean behin bintzet egiten zelako buelta oso emon eta berriro ikusi ia egon behar zirian lekuan egozan ala ez. Beraz, esateateako hori gaur egunean, eta nik uste dute liburutxuan izango duzue, esku horritxuan izango duzue, polita da, nik esango nuke proposamen ederra, eta gero-gerokoak agertuko dira beste dokumentu batzuk, behar bada, edo agertuko dira beste notizia edo beste albiste batzuk, eta horrek albidetuko dabe, hemen dauzen gauzak, zuzentzien, gehitzea, kentzea, eta abar. Horrek horrela, ondator beste puntu bat. Eta da, Leketxoko fuero horretan erderaz agertzen diren gauza asko eta asko ulergarria dira gaur egun? Ez. Ez dira ulergarriak. Orduko horretan normalak ziren, baina hemen ez. Esango dutzuet. Bata zan, fuero de kalda. Zer da kalda? Beru. Beroa. Foru okerra. Leketxarraik horretatik aske ziren, euren sorlegearen bidez. Eta norberaren errugabetasuna pleitxu baten edo auzi batean frogatzeko irakineko upelan sartu eskua, eta ondo ateatzen baldimazan errugabea. Erreta ateatzen baldimazan erruduna, dudarik gabe. Horret dira, historialari guztiek esaten ordaliak eta horrelakoak. Horiek beldurtzeko ziren. Kalda, kaloina. Kaloina hau agertzen zan batetik, bestetik, eta bar. Kaloina, leketxarrape libre ziren kaloinatik. Eta zan zerga bat, delitu egilei esartzen gakoena. Eto gero, gaur egunean izango lirateke, alako izunak edo fierro. Fierro zan kaldaren moduko, baina horretan burdin irakinean. Fonsadera, gerrara edo fonsadora joan nahi ez dabenak, ordaindu beharreko zerga eta librateko leketxarrak horretatik libre. Homezilio, gizaseme batek beste bat hiltzen ebanean, ordaindu beharreko zerga. Ikusten duzuenez gauza barririk ez dago. Leketxarrak horretatik aske ziren. Maneria, norbanakoa hilez gero, ondorengo barik, oinordetza jaunarentzat zan. Hori ordaindu ezik, jauna Bizkaiko jaunarentzat.
Merino ez apellidu, kargue baino, prozesuak bideratzen zituena, peaje, hori zautzen duzue, autopistan pagatzen duta. Bueno, horrepe libre, eketxarrak. Petxos, bularrekin zer ikusik ez daukienak. Petxot dira zergak. Petxar, zergatu, zergetu. Gaur egunean iparraldean petxeroak dira, hain zuzen ere baserritar batzuk, normalean errenta batzuk ordaindu behar dabesanak. Peños, arrisak ezien, Peñot ziren hain zuzen ere garantiak zor baten bermerako gaur guk pignus esaten dugu, prenda esaten dugu, hipotekan antzekoa. Saioniak, horbe libre, saion zein zan Sanson, ez zein zan saion. Saion zan alako merinoaren agente bat joaten zena, etxean sartzen zana, etxean errekisak egin, etxean induzketak egin, eta abarrekotan. Leketxarrak libre etxea uki ezina zan. Eta politxena da, adulterio kontuak ere, ez ziren hain ez ezagunak. Eta mujer belada ukitu eskero zigorra. Eta belada zer da eskonduta. Beraz, honek zer erakusten dabe? Bueno, orduko bizimodua, eta orduko bizimodu horren barruan, fuero dalako honek ze esan nahi dauen. Bueno, puntu batzu dauz. Lehenengoa da, herritarren berdintasun juridikoa eta askatasuna. Hori holan izan da, badirudi iraultza frantsesaren garaietara joan naizela. Ez. Kontuan hartu behar duzue, orduko herritarrak zergapetuta eta samatuta egoazela jaun, handere, leinuzkoen kontura. Orduan, hiriak sortzen zirenean, hiritarrei honelako gauzak emoten gako zan, honelako privilegiok, honelako eskubideak emoten gako zan, libre geratzeko jaun eta handere horretatik, inguruko leinuzkoena ikuspegitik. Hala dio berak legeak. Lekeitxon agindu dezaken inork ez dezale lapurretarek egin, ez da indarkeriarik erabili ere, eta ez dezatela hartu, haren ordezkariek, epaileek, borreroak, jaunarenak, handerearenak, ez dezatela ezer hartu baimen barik edo enkainoek erabiliz, eta ez dezatela jaso ezelako zergarik, ez eta eman ezelako agindurik. Beraz, badago alako erdi aroko herritarren arteko berdintasun bat. Bigarrena, gaur ere modan dauena, herriaren agintariak herritarrak izatea. Hiribilduko jaunak ez dezala bertako bizilaguna ez den preboste agindu, edo buruzagirik. Eta hiribilduko alkatek ez dezatela bederatzi hurreniko hartu, delituak egiten dituzten biztanleengandik, ez da jaunaren ordezkariak ere. Horrek jaunak ordaindu ditzala 900 eta giza hilketaren zerga. Beraz, karguak herritarrak. Diruz, edo bestelako sametatik, lehen komentatu izan duguna, zerga, petxa eta historia guzti horrek, libre izatea etxe bakotxaren urteko 2 soldaten zentzua izan ezik. Ez dezatela leketxarrek guda zergarik, izkilu zergarik, ikerketa zergarik, merino edo borreroren batek, herritarren baten etxean sartu nahiko balu, hil dezatela giza eriotza zergarik ordaindu gabe, borrero gaiztoa balitz eta zuzenbidean oinarrituta zerreskatuko balu, hil dezatela eta ez ditzatela 5 soldatu baina gehiago ordaindu. Beraz, askatasun bat dago. Kaloina, lehen komentatu dugu kaloina eta kargoak eta abar. Ez dezatela hil zergarik ordaindu hiribilduan edo bere mugartean aurkitutako hildako gizonengatik, bizilagunen batek gizonen bat hilgo balu eta bizilagune jakingo balute berak hilduela, hiltzaileak ordain dezala zerga. Beste gauza bat, fueroan, 700 urte direla eta ez direla guztiz ekologikoa. Lur, utz eta landu gabea jabetzeko eskubidea.
Gainera, betiko ematen dizkiet nire Lekeitioko hiribilduan dauden lekeitarrei, zelaiak, bizilagunek, behar eta nahi bezala erabil ditzaten. Hor zelaiak ipini ditut eta hurrengo lerroan agertzen dira mendibasoak eta urak aprobetxatzeko askatasuna. Beraz, hori alde batetik, lur, larre, mendibasoak eta urak aprobetxatzeko askatasuna, eta lur utz eta landu gabeak jabetzeko eskubidea. Bizilagunek beraien mugartetan landu gabeko lurra aurkituz gero, goldatu, goldiaz, desatela, baskatzeko belarra aurkituz gero, baskatu desatela, eta segatu desatela belarrondua egiteko. Eta ura aurkituz gero, mahastiak eta hortuak ureztatzeko edo errotentzako, edo nahi dutenerako erabil desatela. Zuhaitzak eta mendiak aurkituz gero, sustraiak erretzeko, etxeak eraikitzeko eta edozertarako erabil ditzatela. Argi dago, ekologikoak zirela. Aurrera. Gaur egunean ere, gure testu konstituzionaletan eta barrekoetan eta daukaguna, herritarren egoitzak uki ezinak dira. Merinu edo borreroren batek, herritarren baten etxean sartu nahiko baleu, hil desatela giza heriotza zergarik ordaindu gabe. Borreroa gaizto balitz eta zuzenbidean oinarrituta ezer eskatuko baleu, hil desatela eta ez ditzatela 5 soldatu baino gehiago ordaindu. Beraz, etxean ezin daiteke inolaz ere sartu. Ez daukate horretarako albiderik. Gehiago, etxetik kanpo ondasunak babestua izatea merino edo saionen aurrean. Norbaitek indarkeria erabilita, inoren etxetik ondasunak baiturik hartuzkero, 60 soldata ordain ditzala, herriak lurretan eta itzuldi ezaizkiola ondasunak bere jabeari. Norbaitek bere etxean inor kaltetuz gero 60 soldata ordain ditzala herria lurretan. Ari da esaten dauzkuenara, azken baten horiek, hain zuzen ere, ondasun horrek babestuta dauzela. Hemen esparru bat sortu nahi da. Eta esparru horretan eskubide eta ahalmen horren bitartez bizimodu bat bermatu. Presondegia baztertzeko aukera fidantzaren bidez. Bizilagunen batek jauna auzitara eraman eskero, fidantza jar dezala eta ezin badu ordaindu kartzeleratu desatela. Aske geratu ondoren atxilotik askatzeko 3 zerga txiki ordain ditzala. Epaitegietako ibilbidea. Eta zer esan nahi dut horreaz? Bueno, eta Lekeitxone auzia egon eta Lekeitxone konforme espaguan auzi horretan baten bat zer nolako zein tribunaletara joateko aukera aukar. Eta begira zer dioen, Bizkaitarren batek edo beste edozeinek Lekeitioko auzotarrak auzitara eraman ez gero, balio diezaiela fidatzaileak sorlegea betetzeko agindua, euren alkaten aurrean eginda. Eta Lekeitioko alkaten aurrean egindako gorako helegiteak errekursoak Bermeora bideratu daitezela eta gero nire aurrera. Hau da, ez doaz Bilbora, Bermeora, Kaput Bizkaie, Bermeo dalako garai horretan esateako Bizkaian gehien pisu gehien daukana. Eta gero ja, tribunaletara, korregidoraren tribunaletara. Edukitzaren bidez, hau da, etxe bat okupatzen edo lur bat okupatzen dana, nahikoa dela urtebete eta egun batez izatea, ukitu ezina izateko. Euren etxea urte eta egun batez izan duten bizilagunek ez desatela bidea konpontzeko saririk ordaindu behar, Lekeition, hau da, esan nahi dut, urtebete eta egun bateko kontua da. Horretaz aparte, beste gauza asko daude, baina nik esango nuke gaurko ikuspegitik horrek direla nabarmenenak. Eta behin 1325 urtean fuero hori eskuratu eta gero, zer? Harrezkeroko historia zertan? Harrezkeroko historia izan da gazi gozoa. Euskal Herrian gertatzen den bezala, eta leku askotan gertatzen da moduan.
Logroñoko foroaren zabalkundea ikusi dugu mapan bitxartez. Galdera da, zergaitik Logroñoko fueroa, eta ez Estellakoa, edo horrelako bat. Eta hor, arrazoiak modu askotara planteatu leikez. Egia da, eta hipotesiak libre. Badira, honetan ibili diren historialari batzuen ikuspegitik, arrazoi batzuk, ustezko arrazoi batzuk. Lehenengoa, arrazoi ekonomikoak. Arrazoi ekonomikoa zeintzu. Arrazoi ekonomikoa dira, une jakin batean, garai horretan, 14. mendean, hasten dela, sustatzen, berbisten, berrantolatzen hemengo kostaldea. Hemengo kostaldea Europari begira. Ez da kasualitatea hemengo Elizako erretabloa flamenko izatea, ez da kasualitatea laudak izatea, eta hor badago merkataritzarako modu bat. Brujasko konsulatua, Bizkaitarren Brujasko konsulatua, historia bat dago. Ansako koalizioa, Ipar Europan dabilena eta iaia bordelera arte etortzen dena eta gero bordeletik ona, Kastilako armada ere, hemen gero eta gehiago Kastilako orduko kontuan hartu behar dozue, iaia 14. mende azkenean arotarrak agortu egiten direla, ez dago ondorengorik, eta orduan hasten dela Kastilako erregea senidea salako arotarrena eta berak hartzen dau Bizkaiko jaurerriaren agintea. Hor badago movimentu bat, badago movida bat, esango genuke gaur egunean, eta azken baten arrazoi ekonomikoak ere tartean dauz. Beste arrazoi batzuk izan leikez arrazoi sozialak. Hau niretzat eztabaidagarri izan leike, baina momentuz bintzet horretan gabiz. Zein dira arrazoi sozialak? Inguruan, egoazen, Elisatetan, Elisaurretetan. Elisatetan, herentziaren sistema zan, bat aukeratu, maiorazko eta beste guztiago aztertu. Orduan beste guzti horrek nora joan, garai jakin batean, mende batzuk geroago, edo Ameriketara, edo abade sartu. Edo monja. Baina, kasu honetan, badirudik, ofizio bat hartu ezkero, hirian, babestuago eguan, Elisatetan baino. Azken baten, hemen gero, kofradiak eta abar sortzen ziren, ez bakarrik itsasoko kofradiak, Liorreko kofradiak ere egoten zirialako. Eta arrazoi, hirugarrenez esango nuke, arrazoi politikoak. Lehen, azaldu dautzuet, zelan Bizkaiko batzar nagusiek, euren esparrotxue gorde ben, eta esate ben, aixu, jaun, andereak ezin duzu guri sartu, guri ezer esan barik, azteko. Eta gero bigarrena gure adostasuna beharko duzu. Jaun eta andere horrek zer egite ben. Errezena nik nire esparruak sortzen dodaz, eta esparru horrek geratzen dira, hain zuzen ere, nire eskupean, nire agindupean. Esan eta egin, horrela joan zan, kasu gehienetan, historia hori. Eta horrezetxik, historian zehar, gero sortu ziren ahaide nagusien arteko gerrak, Oinaz, Ganboa, azken baten, hiriak eta elizateak, ez ziren oso lagunak izan. Hori esaten dudanean, ez dut esatetako auzokoen artean izaten diran pleitxuei buruz, hau nirea da, hausti zurea da, mugarria mentxe dago eta bestia mobidu itzen direnak batez bere gabaz. Baina kontua zan beste bat, eta Bizkaian azken batean, asko kostata, 1630 urtean, iritsi zan konkordia batera, bake batera. Urtetan egon ziren hiriak batzar nagusietara joan barik. Zer gertatu zen Lekeitzoko fueroagaz? Kastilako erregepean
jauzi izanean, hain zuzen ere, Bizkaiko nolaiteko aginte, hori aginte mugatua, Kastilako erregeak, emobana izan zen, alkalako ordenamientua, ikusten duzunez 1348 urtean, beraz, 50 urte bestia, foroa martxan jarri danetik, eta horren arabera Kastilako legea esan nagusi, eta gero aplikatuko ziren fueroak bigarren maila batean. Baina, esan dautzuet, nire asmoa gaur ez dela Bizkaiko historia egitea, eta ez noa historia egitea, bakarrik printza batzuk. Hiriak, elizateak, bikotea historian zehar, esplika azaldu dutzuet, hiriak nundi datozen, lurlago edo elizateak nundik nora etorriko diren, eta nola bi multzo horrek etengabe, etenbako dialektika batean egongo direla. Baina dialektikak onak dira, bai, segun zertarako, eta konfliktoak ere bai, eta konfliktoaren edo gatazkaren ostean etortzen da, hain zuzen ere, bakea egiteko premia. Bueno, gure bizkaitxarri, gure azabei, asko kostata esan dautzuean moduen, baina iritsi ziren. Horretarako esan behar dautzuet, Bizkaiko batzar nagusietan, Lekeitiok parte hartze bala, hirien esparruan eta 5. jarlekoa zeukala historian zehar. Baina 17. mendean, eta ikusten duzuenez sekulako jauzia inot, jaia makina del tiempo, Gernikako batzar nagusietan lortu zen, biak, multzo bisak, alde batetik hiriak, eta bestetik elizateak batera etortzia, 1630 urtean. Hortik aurrera, historia bere gora-bera guztiekin, nahiko ezaguna da. Alde batetik, hiriak ziren zuzenbide publikoaren ikuspegitik, gobernuaren ikuspegitik, batzar nagusietan joaten zirenak eta Kastilako legea eukena euren barruko antolakuntzaren ikuspegitik, ordenantzak badira, Lekeitxon ere badira bizpahiru. Zuzenbide pribatuan Kastilako legearen barruan geratu ziren, elizateak ostera zuzenbide publiko zin pribatuan Bizkaiko foruaren menpekoak ziren. Bizkaiko forua konturatzen baldin bazarie, 1452 urtean da foru zarra, eta foru berriztatua 1526 urtean. Eta bitasun horren bitartez, badoa aurrera Bizkaia eta Bizkaiaren barruan Lekeitio. 18. mendean, berriro ere printzak besterik ez diaz, hemen honen inguruan ez bata espada hitzaldi asko emon leikez, Lekeitioren gobernu eta administrazioa horretan dago, hau da, ordenantzen bidez, forua badaukagu, baina foro hori gero eta gitxiago, udal bitasun bat agertzen da lehendik ere baeguana, eta da udala eta arrantzalen kofradia. Eta 3. puntu bat, orain arte sartu ez dudana, baina garrantzia handia izan dauena, eta da Elixarena, kabildoarena. Hor bitasun bat sortzen da, jokoan daoz bitasun horren bitxartez, hainbat naste borraste, baina nik esango nuke hortik aurrera, Lekeitxon gerotan nabarmenago dagoela, badagoela elite bat, elite ilustratu bat, elite ilustratu horrek Lekeitxoko gobernuan parte hartzen dau, eta elite ilustratu horrek Lekeitxontzat, eta herriko, nik esango nuke inguruko herrikoentzat ez da gauza bera, herrikoetan ez da gauza bera gertatzen, elite horren bitartez idea barriak datoz. Idea barriak, ilustrazioko ideak, iraultza frantzesarenak, hemen Lekeitxon iraultza frantzesaren baino lehenagoko Encyclopédie Française irakurtzen zen, eta gainera frantzesez, ez guztiok, baina bai
elite dalako horrek, eta Lekeition badago hor indar, nik esango nuke sendo bat, horretan implikatzen dena. 19. mendea da, eta ja bukatzen noa, 19. mendea da behar bada guk guztiok. Gaur ezagutzen dugun bizimodu edo egitura juridiko-administratiboaren esarpenaren garaia, hau da, noiz asmatu zen hori. 19. mendean Espainian gertatu izan direnak, Bizkaian gertatu izan direnak oso nabarmenak izan dira. 1812ean norbaitek, liberala, bere buruari esaten eutzan batek asmatuan Kadizko konstituzioa talde batek izan nahi. Eta horrezan zen argi, Espainia nazio bata eta hemen besteik ez dago. Eta nazio bata eta soberanoa da, punto. Eta nazio soberanoa baldin bada, foru guzti horiek pikutara. Hori da ideia. Baina, karo, ideia hori Espainiari asko kosta gakon hori garatzea. Mende oso bat egon zen. Ze horrek eskatze ban, Frantzian Napoleonek ibana. Hau da, goizetik gabera, fuera guztik, fueratu, iparraldekoak esaten daben moduan, eta estruktura, egitura zentralizatu berri bat jarri, zabaldu. Karo, egitura zentralizatu horren bitartez, esate bateako udalak Madrileko legearen arabera, epaitegiak Madrileko legearen arabera, bestelako zerbitzuak Madrileko legearen arabera. Eta udalaren gobernua lege orokor baten, ez fueroa eta ez bestelakorik, ez fuero ondorik. Eta herritarren arteko harreman pribatuetan lege Madrilekoa. Bueno, 19. mendean ondo dakizuen moduan, gerra karlistak egon ziren hemen. Eta gerra karlistaen ondorioz, 1876 urtean, foruak desagertu ziren, zuzenbide publikoan, pribatuan ez, gero ikusiko dugu azkeneko puntua hori garatuko dut. Hor amaitu ziren gure batzar nagusiak. Eta amaitu zirenean batzar nagusiak kontzertu ekonomikoaren sisteman sartu zen Euskal Herria, eta nola ez, Bizkaia bebai, eta Bizkaia barruan Lekeitio bebai. Eta hor diputazio barrixak, kontzertu ekonomikotik etorri dizenak, babes finantziarioa, eta bestelako babesak, emone bezan, udala eta udalen mesederako. Bide batez, hor puntutxu bat ipini dut, batzar nagusiak eta euskera, kuriosoa dalako. 19. mendean, batzar nagusiak, alde batetik Madrilen erasoa daukatenak, bestetik dabiz euren burua baieztatzen euskaldun moduan eta euren aktak, laburpenak, euskeraz bemoten dira eta argitaratu egiten dira. Cabanillesek, bere buruari, Cabanilles 19. mendean ibili izan Lekeitziotik, eta bere buruari galdetzetzen, he andado para arriba, para abajo, buscando papeles y no encontré ni una sola línea en euskera. Claro, etzan ulertzen, bere ezeban ulertzen, zelan Lekeitio herri euskalduna, Lekeitio eta inguruko guztik, herri euskalduna izanik, sekula santan horrek ez dabe izan ispilurik, islarik inungo dokumentutan. Eta behar bada, hori da gauza bat, egun ematen geure buruari planteatu inberko gentzana. Eta da, komeniko litzateke Lekeitioko euskeraren historia soziala egitea. Soziala esan nahi dut. Zelan erabili izan zen, zein kontestutan, zergaitik ez, zergaitik bai. Ze historia soziala ez da bakarrik idatzizkoa, da bakarrik ere, da bakarrik horre hartzen dago barruan, ahoskue. Eta hartu emonak. Eta batzutan, bakizu gertatzen dan, oso zaila eta dala, eta aspergarria, astarnak bilatu indar direlako batetik, bestetik, eta bar. Jakizue behintzet, historia hori hortxe dauela.
kontzertu ekonomikoak esan duguna, euskararen ofizialtasuna Lekeitxon argiluna, ze kontzertu ekonomikoetan oinarrituta, egia da, udaletxetan hasi ziren eta batez bere sotaren garaian, 1918an, sotaren garaian hasi zen euskara pixka bat aldezten eta euskara bultzatzen. Eta hor, herriekin, amengo inguruko herriekin, herri euskaldukin eta bar, paper truke, agiri truke diputazioagaz, euskara be erabilita. Udalaren gobernua, Primo de Rivera etorri zanean, lege orokorra. Herritan arteko harreman pribatuak ostea, eta honeaz ja aurrera noa, herritaren arteko harreman pribatuetan erentziako kontuetan, andragizonen arteko harremanetan, baserri transmisioetan, eta abarrekoetan, hor, gorde egin zen, hirian espada, hiri inguruan, eta batez bere inguruko elizatetan gorde egin zen lehengo legezarra, 1526 urtetik etorrena. Espainiako kode zibilak ezin isaban hori kendu. Eta orduan ezeban euki beste remediorik hori izatea, lehorralde bakotxean egingo dira horlako testutxuak eta horren arabera jokatuko da. Lekeitxon, bi esparro guazen. Pasaten denara Lekeitxon, hiritik kanpoko esparroa, gaur egunian udal mugartean, txikia dela. Txikia dela, beste leku batzutan handiago da. Baina alanda guztiz be harreman pribatu horretan, o harreman forudun horretan, ondino indarrean, egoan, lege hori. Beraz, 20. menderarte, 20. mendean eta gerra zibila arte, batez beste, urte gora beratzuak ziren, Primo Riveraren diktadura badago, udal autonomiarik gora bera handiak izaten ditu, gero gerra ostean, panorama oso baltza da, Lekeitioren askundea 1970tik arrantza, turismoa eta historia guzti hori, eta nik esango nuke Frankoren garaian, bat eta bakarra da legea, batez bere udal gobernuari aldetik. Diputazioak desagertzen dira, kontzertu ekonomikoaren bidez foru diputazioak berdindu egiten dira leku guztietan, Araban eta Nafarroan izan ezik, baina Bizkaian eta Gipuzkoan argi dago, eta, horra du aurrera. Gaur egunean, eta honekin ja amaitxuko dut, gaur egunean ze? Gaur egunean, 1978 urtetik aurrera, badakizue, konstituzioa, autonomia estatutua, udal lege bere gaina, hori ere lortu da autonomiaren barruan hemen, autonomia erkidegoan, euskara ofiziala dugu, ofizialtasun horrek oraindik ibilbidea baldin badaukabe, eta zuzenbide zibil propioaren ikuspegitik, hau da, harremanen ikuspegitik, lortu da historian zehar inoiz euki ez dugune. Eta da, bai hirikoak, urikoak, eta bai elizatekoak, bai gipuzkoarrak eta bai arabarrak lege bakarra dugu. Zuzenbide zibil propioan oinarrituta, hau da, lehengo lege 1526 horretan oinarrituta, eta askatasuna handia omoten da benako dezibila baino, eta hori daukagu, zuzen be, indarrean leku guztietan. Eta hor non Lekeitxok irabazi dauen unguruko elizaten legea. Historian zehar, kostatu izan da, 7 urte, baina orain dano daukagu lege berdina. Dano? Ez. Badago hor, betiko moduan, ñabarduratxuren bat. Hauxe da, azkeneko mapa, erakutziko dautzuen dana. Eta da, hauxe. Ikusten duzu hor, lerro urdintxu bat, ikusten duzu, ez da? Baina ikusten duzu kanpo naben ipintzen dagoela Lekeitxo, ez da? Hori Lekeitxo da, baina hori foruduna. Barruan, daukaguna, foru gabekoa da. Foru gabekoa izatea zen esan nahi dau. Hor, baserriko legetan, tronkalitatea, ez daukagula, andragizonen arteko ondasun komunikazioa da, gauza guzti komunikatu itzen direla batera eta bestea, ez da, baina beste gauza guztietan, bai
barruan eta bai kanpoan, leketxar guztiak berdinak dira, legearen ikuspegitik. Beraz, orain dela 700 urte, Doña Maria Díaz de Haro leketxarrei emotzen fuero horretatik zer geratzen da? Bat oso nabarmena, leketxoko ikurra. Leketxoko ikurran ez da pintzen elizatea, ez da pintzen antiglesia de, pintzen dago bila. Hau galdetzen dudanean beti eskolan, eta jenteari galdetzen diodanean, zuk zure herriko ikurra ikusi duzu? Ez, jaixetan ibiliko zinen, hain zuzen ere jinkasak hartzen eta ez zine ikurra ikusi. Hiria dauka titulua leketxok. Ez elizatea, gizaburuak ez dauka hiriaren titulua. Hiria. Maila administratiboan zer geratu izan zaigu? Ba, hoxe, ikurra, titulua, eta beinola, sortu zenean, orain dela 700 urte, bazegoela giro bat, Europari begira zebilena, eta baita ere barruan askatasun eta eskubidea bermatzen zituena leketxarrentzat. Eta zer geratzen jaku zuzenbide pribatuaren ikuspegitik? Bueno, lortu dugula, beinola elizaten, inguruko elizatetan, zegoen, askatasun zibilaren forua gurea, propioa, gure gaina, gaur egunean leketxon bere aplikatzie eta leketxon be aginduzkoa izatea. Beraz, 700 urte pasatu eta gero, ez dutzuet esango saldabero baino gehiago atera dugu. Mila esker. Ez que, herri txarrak badakixe zer dan, eta horixe. Bueno, eskatuko dugu alanda guztiz be, olako batean, leketxoko irugutu nahi, olako monumentutxu bat egitea, edo harritxu bat, peño bat ipintzea. Baina nik uste dut, garrantzitsua dela jakitean undi gatozen, gero jakiteko nora guazen, ezta? Eta, bai, gaur egunean hiri kontu hau eta erdiaroko kontu honek, ez dauka gaur halako indarrik eta esan nahi handirik. Baina bai ikusten dela, esatateako, eta hori zuzenbide pribatu, gabizenok zuzenbide esan diote erentziakun, ikusten dela esatateako azkenean 700 urte pasatu direla, baina 700 urte horren bueltan gauza izan garela, gai izan garela euskaldunok, ketxarrak esanik ez, gure sistema propiotik, aspalditik gure arbaso eta asabak asmatu ben sistema horretatik ondorioak atara eta gaurkotu. Gaur egunean, gaurko gizarteak eta erdiaroko gizarteak ez dira inundik ere bardinak, hauz asko pasatu dira tartien. Baina nik esango nuke ondorioa hori dela. Hau da, gauza izan garela, hortik gauza bat, batez bere, nik esango nuke sentimientua, gure izati, gure jakitxia nundik gatozen, gu beti izan dugula nortasun propio bat, Bizkaiko jauna izan, Bizkaiko handerea izan, Espainiako horrek izan, Republika izan, nortasun propio bat, eta nortasun propio hori garatzeko baliabideak, kasu honetan juridikoak, jakin izan, hori garatzeko, izango nuke, asmoa, erabakimena izan dugula, eta garatzen bere askotan jakin izan dugula. Kosta, ala kosta. Handiarik izpanoa baitutan demongo dugu, eta horrengo ekitaldietara konbidatzen aluzatu. Hemen esan duzu, legitxo bi montzania, alboko herrizan ezartze zibian, ez? Bai. Azterra Moroto, Bai. Eta gero, horre legiak ez dutzen eukitzen horre zer duzik horrekin? Eta gero apartu beste galderi izango zen zubietetarrak barru deua zen, ez? Bai. Zelan eskapa denokidu? Bueno, nik uste dut esateteako horre itxen duzun galdera da nik nire buruari inde izan dautzadan sarri. Eta esate bateako, eta gaur, aurreko batean ikusi nebanean Maitek eta ondutako mapia hau,
Askoz gehiago. Normalien herriaroan horrelako hirietan edo hiriak sortzen zirenean egoten zen hiri kaskuak, eta gero egoten zen baserri lurrak, horri ziren alfoz, deitzen zena gaztelaniaz arabetik dator. Historiak gaur, eta ezagutzen dugun neurrian, mugarriak hortxe jarri baziren be, eta lehen komentatu izan duguna Goio ganaz, behar bada, mugarriak gaurko ikuspegitzik ez dauki inolako logikarik. Ze elizateak izan dira, eta punto. Logika izan leke esateako hemen jokoan dauela eta herriaroan normala izaten zen hori, ez bakarrik jurisdizio zibila, espada jurisdizio kanonikoa. Eta leketxo arziprestatu izan zen. Karo, kontuan da, bai zibila eta bai kanoniko garai horretan oso nahaztuta egoazela. Eta behar bada posible izango litzatekela zuk esaten duzuna. Edo, lege bera gorde lehizatekuek eta zergen bidez edo hori. Nik ala eta guztiz ere ezagutzen dudan neurrian eta foru berriaren testua esaten dabe, bertan esaten dana eta kontuan ikusitxe, argi ikusten da elizateak oso jeloskorrak ziren, oso zelosoak egoazen eta nahi izate ben eurena gorde. Historian bintzet batez bere 19. mendetik ona ikusten danara Espainiako kode zibila ezarritain nahi da benean, elizateak beti geratzen dira kanpoan. Beraz, Lekeitxoko fueroak bide horretatik ez ditula ikututen inguruko elizateak. Mapa honek noraino interpretatu behar dugun Lekeitxo osu esala hori, nik momentuz bintzet dakigunaren ikuspegitik esango nuke uskur, horbete moska. Amu Espanien erabiliko alboko herriaren ezagude bat. Eta parkatu, bigarrena, oinaztarrak eta ganbotarrak. Bueno, oinaztarrak hemengoak, arantzibietarrak, ganbotarrak, azken baten horrek 200 urte ekarri etzazen Bizkaiko jaurerriari borrokak eta abar, eta azkenean 1630 urtean, Konkordia horretara iritsi zanean, baita ere nik esango nuke lehenuzko haide nagusia ja nahiko makalduta. Alata guztiz ere kuriositatea besterik espada, hartzen baldin badozu Bizkaiko batzar nagusien funtzionamentua, orduan ez eguan partio politikorik, alderdi politikorik, baina Bizkaian egiten ziren oinaztarrak eta ganboatarrak, ez partido politiko moduan, txandak, gobernatzeko, eta antiglesia eta hiri batzu ziren oinaztarrak, eta beste zen ganboatarrak. Eta orduan urtez urte egiten zirenean batzarrak, Bizkaiko batzar nagusian, txandaka egiten zen diputatu nagusia, oinaztarren eta kuriosoa da. Hoiek haide nagusiak beste helburu batzuk eukezan. Argi eguan oinaztarrentzako edo ganboatarrentzako hiriak egitea etzela bapen mesedegarria. Azken baten, eurek nahi eben nolabaiteko menpekotasunetik, edo menpeko izate horretatik askatu egiten zituzten herritarrak. Eta eurei ezien oso lagunak. Bai, komentauzu, sasoi hartan edo kartan agertzen dena, lurrek edo mendiek edo basoek libre topaskero eskubide duela hartzeko eta jabeitzeko eskuratzeko. Nortzut ziren sasoi hartako notarixoak? Eskribauak. Orduan notarixoik ez eguan, notarixo 19. mendean gertatu ziren. Por cierto, gainera, Lekeitxon notarixu hasieratik egon zan. Beste leku batzutan ez. Hasierako 19. mendean beti egon zana. Lekeitxo beti izan dau horretarako antolakuntza instituzionala eta juridikoaren ikuspegitik nortasun propioa. Orduan ziren eskribauak. Eskribauak Bizkaiko tradizio foralaren arabera, eskribauak Bizkaiko jaurerriak eskribau propioak zituen. Kastilako titulua atera behar zan, baina gero Bizkaiko jaurerriaren menpekoak ziren. Eta libre geratzen zenean, edo hiltzen zenean, eta Bizkaiko jaurerriak eskubide eukan hori erosteko ze ordun tituluak eta ofizioak erosi eta saldu egiten ziren.
ofizio benalak ziren, haun zuzen ere saltzeko modukoak. Gero hori desagertu zen 19. mendean, Frantzian iparraldean oraindik ere bizirik dago, farmazietan ere gauza bera gertatzen da, eta baina eskribauak ziren. Eta nik esango nuke, eskribauak eta Bizkaiko Foru Zuzenbidearen ikuspegitxik, eskribauak bizkaitarrak izan behar ziren, eta modu esan bidezko batean, esaten espaldi bada foroan ere, eta herriaren hizkuntza jakin behar izate ben. Eta hori argi ikusten da, esan normalean eskribauak izaten dira eskribau, interprete, itzultzaile eta dana. Gero horrexetxik dabiz agertzen olako testu batzuk, banaka batzuk, nun esateako eskribau batek beste zerinik ezeukan, eta bazen zangotzut arratzalde euritxu izango zen, eta azten zan poema konposatzen euskeraz, eta bertso batzuk, eta izten zituen, ze orduan papera etzan gaur moduko ugarixe, eta han izten zituen, eta han agertzen ziren, eta gero, 1000 urte gero txoago agertzen ziren. Eskribauek horretan, euken konpromisu bat, ofizioa gaitxik. Eta zan, klaro, eskribauak, batez bere prozesuetan, ze eskribauak ziren oraingo moduko notarioak, eskribauak ziren oraingo moduko oraingo notarioak, eta epaitegitako sekretarioak, biak. Orduan, gero, jaso izan ezkero, lekuko baten ahosko testigantza, eta lekuko horrek espaekian, gaztelaniaz, euskeraz jaso behar. Baina eurok, ez eguazen prestatuta hori euskeraz jasotzeko, zenbait kasutan eitzen dabe. Baina bestelakotan ipintzen da, y explicado convenientemente en idioma vasco, eta horti dakigu, esate bateako herria euskalduna zala. Horrezatxik izatzuet, hori oso importante izango litzateke Lekeitioko moduko herri euskaldun batean, hori lako historia sozial hori egin alizatea. Gu euskaltzendian gabiz olako metodologia bat hori garatzen, ikusten dugulako herrian herriko monografiak egin behar direla, baina ez bakarri Lekeitioko palatalak zelan etxen dizen horrek importantea dira. Edo Lekeitioko zer hori ahoskera zein dan eta barespada, historia hori zelan ibilidan euskera gorpustuta herritxarren erabileran importantea dela. Horretan, testu honek emongozkoe pista asko, bai emongozko ez, baina sekula santan ez dut uste aurkituko dugunik, topako dugunik olako testu bat euskera hutzean idatzitxe. 19. mendera arte bintzen. Bale, eskerrik asko eguerdiko bermutatzeatzearen,